sortalde, Usurbilgo energia komunitatea, joan dela 2 urte sortutako komunitatea, danon artean, hemen gutxo gehiagitu gehanen artean sortutako komunitatea. Eta hemen gaur elkartu geha, nolaiteko ospakizun txiki bat ite aldea, agerialdeko teilatun, hor proiektu bat martxan jarri dugu, bandala hilabete eskaz bat. Energia fotovoltaikoan proiektua martxan jarria, bandala hilabete. Eta hori nola ospatze aldea, hemen elkartu geha, gainontzeko herritan indan bezala, Usurbilen berdin. Esan, gutxo gehiago, 80 bat familitik gora gaudela instalakuntza horta txertatuta, eta hainbat konbertziore bai, Usurbilgo. Eta gutxo gehiago, hemen sortzean energia hemen kontsumitu, energia berriztagarria sortu eta energia berriztagarria kontsumitu, eta hilan bukeran nolaiteko obari ekonomiko txiki bat, hilibrilero. Esan dizueten bezala ospatzea elkartu geha honea, eta ze hobeto, Usurbilgo bi gazte holtzara ekarria zia baino.
Fizikalkoek berdin dute gure arrazoiek. Galaxiaren erdigun ez dara, zulo beltzera doia, dani kometak zala iesi noa. Orain libre naiz, haizea bezala, libre noa. Begoña izango jau, hotzeratzeko. Begoñak sortaldeko energia komunitatea buruzko txarlatxo bat emango digu. Eskerrik asko gaur izateagatik. Sortalde, Suriko, energia berriztagarrien komunitatea da. Badakigu, irabazi asmorik gabeko kooperatiba integral gisa eratuta gaude, eta gure asmoa da bai kontsumoari zein zerbitzuak eskaintzeari erantzuna ematea. Indargunetzat dugu bazkideen aniztasuna. Norbanakoak, familiak, erakundeak eta entitate juridikoak netzen ditugu, dela kontsumitzaile gisa, dela laguntzaile gisa. Gaur aurkoz, 89 bazkide gera. Ekitaldi hau hasi da enean bukatzerako ia zen bagaren. Festa amaitu bitartea animatu. Horietatik, 94 kontsumitzaileak era eta 5 laguntzaileak. Sortalde 2023an sortu zen, udalak lagundutako parte hartze prozesu enbankor baten ostean, eta 2024an egin genion herriari gure aurkezpen publikoa, gure izena aurkeztuz, eta izatea plazaratuz gure proiektua. Baina zer da benetan energia komunitate bat, zer helburu ditugu? Gure helburua ez da soilik plakak jartzea. Gure helburu nagusia, herritarrok energiarekin dugun harremana sakonki aldatu eta eraldatzea da. Horretarako hainbat ekimen garatzen ari gera eta garatu nahi ditugu, beti ere herritarren parte hartze ahalik eta zabalena sustatuz. Honen inguruan, eta lehenik, sorkuntza eta autokontsumo partekatua. Gure energia propioa ekoitzi eta modu bidezkoan banatu. Burujabetza energetikoa. Energia, herritarron eskuetan jartzea, oligopolioekiko mendekutasuna murriztuz. Beste ekimen talde bat, energia eraginkortasuna eta aholkularitzan inguruan dira. Energia gastua nola murriztu ikasteko eta energia pobreziari aurre egiteko bideak jorratzeko. Bestetik, formakuntza eta divulgazioa ditugu bloke batean. Energiaren inguruko gaiak herritar guztiontzat ulergarri egitea. Herritarra ahalduntzea, guztiok ahalduntzea energiaren inguruan. Mugikortasuna da beste bloke bat, energia eta mugikortasun jasangarriago baten aldeko urratsak ematea. Eta nola ez trantsizio ekosoziala, erronka handi honen aurrean, proiektu berrien sustatzaile eta eragile aktibo izatean egin dute. Proiektu zena gauzatu da. Gaur pozik esan dezakegu sortalderen lehen energia autokontsumorako instalazioa martxan dagoena. 2025an eraiki zen instalakuntza eta bidean zailtasunak izan ditugun arren, espero baino berandu iritsi da, hain preziatua zen konexioa, nahi baino gehiago luzatu da, baina aurten 2026an gure energia baratza egia bihurtu da. Proiektuak harrera bikaina izan du herrian. Besteraino, une honetan, plaka fotovoltaiko guztiak hartuta daudela. Hori dela eta, sortaldetik lanean ari gara, jada beste instalazio fotovoltaiko bat eskaini ahal izateko bidea jorratzen. Oraindik pausoa eman ez duzuen hoi, gurekin bat egiteko konbitea luzatzen dizuegu, hurbildu guregana, gaur bertan edo klikatu web orrian edo sare sozialetan normai bat jarri dugu bazkidetza jasotzeko. Bueno, ez naiz gehiago luzatu gabe, eskerroneko izan nahi dugu gaurkoan, proiektu hau auzolanean eta elkarlanean eraiki baitugu. Lehenik eta behin, eskerrik asko gaur aurkezten dugun instalazio hau albideratu duten erakundeei. Usuriko udalari,
Gipuzkoako Foru Aldundiari emandako diru laguntza eta babesagatik. Baina dirua zaratago eskerrak beroenak bazkideoi, bere elkartu garen bazkideoi. Eta denoi, 89 zuen konfiantza izan da motorra, proiektuan inbertituz eta egitasmoa bultzatuz, modu askotara, bakoitza bere gaitasunekin. Baina, era eta borondate hori guztia ezinbestekoa izan da ona iristeko. Azkenik, bi aipamen, bat udalari, herri kudeaketan ardatz izango den herriko misioak prozesuan sortalderengan jarritako konfiantzagatik. Eta bi nola ez, Alazne, gaur, ezin izan du hemen egon, Alazne, Goienerreko Alazne eta Goienerre aipamena, baina Alazne eta Felixi. Eskerrik asko proiektua desblokeatzeko egin duzuen etengabeko ahalegin nekaezinagatik. Hau desblokeatzeko esan hilabete batzuk gogorrak izan direla. Bueno, gozatu dezagun gure energia baratzea, eta bizi dezagun. Jakobarrek ondo permisu bat dugu. Bizi dezagun baita energia baratza. Eskerrik asko. Datu batzuk botako ditut, buruz nahi ditun bota baino ez dira asko ez preocupatu. Pizkat ikusteko haber ze tamaina dakan instalazioa. Bueno, ageriraldeko instalazioa ia 200 panel osatuta dago. Ia 200 panel dira. Eta panel horietan urtean sortzeko potentzia gaitasuna 11.000 ia 200 kilobati ordukoa da. Soldatu bat. Zen bada hori, ez? 11.000 kilobati urtean. Gutxi gora bera da, Usubilgo 2 edo 3 pertsona osatutako 30-35 etxe bizitzen urteko kontsumoaren baliokidea. Zertxo behin bada. Instalazio honetan, Joseba komentatu du, baina momentu honetan, 22 bazkide gaude konektatuta, 37 etxe bizitza, 4 merkatari eta Usubilgo udale ere bai. Eta ze onura dakar instalazioa, importantea, bai, ze onura dazkan. Joseba komentatu duen bezala, energia berriztagarria sortu eta kontsumitzen dugula, energia bertan, hemen iten dugu herrian, sortzen dugu egin, sortzen dugu hemen herrian, kanpoko energiaren menpekotasuna murrizten dugu, gaur egun garrantzitsua ere bai, eta energia transizioan herritarra protagonista garela. Sortaldeko bazkideak energia horren jabea gara, eta energia horren gainean erabakia eta buru jabetza dugu. Oso garrantzitsua ere. Erabakigarrienetako batea, festa honen indargune batea. Ikusi zuen bezala, sortalde komunitatea sortutako talde bat da. Ikusi dituzue herritarrak nola jarri dituzten panel hontan bonbilak. Eta guan, gure lainopian gaude, baina guan ikusko dugu energia, euski energia, eta 2, 0! Hauxe zamba, momentu! Ikusten zinontan, itzalekin jolasten, neu izaten saiatzen, geroan margozten, nire zintasun denak, eta berriz kantatzen, egun sentia, bideo sentitzen. Diguten denborari eskorrari